Euskara ikasteko eta gidabaimena euskaraz ateratzeko diru laguntzak eskatzeko epea zabalik dagoela adierazi dabe Bermeoko udaletxetik. Urriaren 30 da, diru laguntzak eskatzeko azken eguna Bermeoko udalak adierazi duenaren arabera, eta eskariak beraz bulegoan edo telematikoki egin daitezkela azaldu dabe. Bermeoko udalak euskararen erabilera sustatzera bideratuta dagozan diru laguntzak emango dauzela azpimarratu dau, 2 diru laguntzak izango direla esan dau, alde batetik euskara ikasleentzat eta beste alde batetik gidabaimena euskaraz prestau eta azterketa euskaraz egin dabenentzat. Biak alabiak urriaren 31 bitartean eska daitezkela azaldu dabe eta euskara ikasteko diru laguntzei dagokienez 2024-2025 ikasturtean edo udan egindako ikastaroak lagunduko dauzala esan dabe Bermeko udaletik. Horrez gain, eskaera horria eta dagokion dokumentazioa, beraz bulegoan edo modu telematikoan aurkeztu beharko dela gaineratu dabe. Iker Bilbao San Nikolas Euskara Zinegotziak azaldu dau, laguntza hauen helburua euskara ikasten ari diran Bermeoko bizilagunei erraztasunak emotea dala helburua. Matrikula ordaintzea eragozpena izan ez dedin euskara ikasteko. Hildo horretan, zehaztu dauenez, diru laguntza hauen onuradunak izango dirala esan dau, ikasturtean edota udan, homologaurik dagozan euskaltegi edota barnetegietan, helduentzako euskalduntze eta alfabetatze ikastaroak egiten dabesan Bermeoko biztanleak izango dira onuradunak. Eskatzaileek honako baldintza honek bete beharko dabezala ere aipatu dabe, Bermeon erroldatuta egotea, matrikula egiten dan egunetik ikastaro amaitzen daner arte emondako orduen 180 edo gorako asistentzia aukitzea eta ikastaroa amaitzea. Ikasle bakotxak gehienez 300 euroko diru laguntza jaso ahalko dau ikastaro bakotzeko eta ikastaro bat baino gehiago egin dabenek, ikastaro guztiagatik gehienez 500 euro jaso ahal izango dabez. Era berean, oinarrizko errenta edo gizarte larrialdiko laguntzak jasotzen daben eskatzailei gehienez, matrikularen 180ko diru laguntza emongo jake eta diru laguntzaren sede den ikasturte barruan lanbakosian dagozenei gehienez matrikularen 60% emona izango zaio. Zati batean izan bada, modu proportzionalean aplikauko dala adierazi dabe. Gainontzeko ikasleek gehienez matrikularen 50% eskuratu ahal izango dabe eta Bermeko udalak esan behar da, euskara ikasteko emoten dauzan diru laguntza honek bateragarriak dirala esan dauela, abek emoten dauen diru laguntzagaz. Gidabaimena euskaraz egin ahal izateko aukera ere egongo da, Bilbauk hain zuzen ere udalaren helburua Bermeoko bizilagunei bizitzaren arlo guztietan euskara normaltasunez erabili daien laguntzea dala esan dau, eta horretarako uste dau garrantzitsua dela gidabaimena euskaraz prestau eta ateratzen dabenei diru laguntza emotea. Kasu honetan be, interesdunek beraz bulegoan edo modu telematikoan aurkeztu beharko dabez eskariak, baldintzak beteten dabesan eskatzaileek 150 euroko diru laguntza jasoko dabela ere adierazi dabe Bermeoko udaletik, eta diru laguntza jasotzeko baldintzak honako hauek izango direla azpimarratu dabe. Bermeon erroldatuta egotea, gidabaimenaren prestakuntza euskaraz egitea, B mailako gidabaimenaren azterketa teoriko euskaraz eginda edukitzea eta gaindituta izatea bebai, aurkezteko epea eta Bermeoko udalagaz horrik ez izatea. Bilbauk ere azaldu dau, Bermeoko autoeskoletan gidabaimena euskaraz prestau daitekela, teorikako liburua eta testak egiteko informatikako programa euskaraz dagoela esan dau, eta ondorioz azterketa euskaraz be egin daitekela. Beraz, pertsona guztiak eta bereziki gazteak, gidabaimena euskaraz egitera animau dauz Bilbauk. Izan be, esan da bien modura, gazteak dira gehien bat gidabaimena prestetan dabenak eta gaitasun osoa daukatela esan dabe prestakuntza hori euskaraz jasotzeko. Diru laguntzei buruzko informazio gehiago nahi izan ez gero, euskara zailagaz harremanetan jar daitekeela, esan dabe Bermeko udaletik. 946-1 telefono zenbakian, edo euskara abildua bermeo.eus elbide elektronikoan. Baita, webgunean bertan ere, irubebikoitza.bermeo/euskaraz.eus webgunean.